Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Has gaitezen urteko azken aurreko eguneko edukiak ikusten. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Noticiaseko titularrak dioenez, 2020an jubilatzen direnek 75 urte eta 10 hilabeteak beteak izan beharko dituzte. Horretaz gain, Noticiasek ere azalean azpimarratzen du nafar ikasleen 40%ak euskara ikasten duela. Argazkian, Oier Sanjurjo ageri da, eta futbolaren inguruan, eskolartekoan 32 taldek jarraitzen dutela ere jasotzen du egunkariak. Gainera, Rafa del Amo, Nafarroako Futbol Federazioko lehendakariaren zenbait hitz ere irakur daitezke portadan. Klubeko presidentea hainbeste exigentziekin desagertzeko zorian dagoen espeziea dela esanez. Bestalde, Aralarko San Miguel santutegia eraberritzeko diru laguntzen kaptazioa egiten dabiltzala ere esaten du komunikabide honek azalean. Eta bukatzeko politikaren inguruan, alde batetik Txibitek ultraeskuinaren aurrean gaztei demokrazia defendatzeko deia egin diela dio, eta bestetik Kongresuak urtea inbestidurarik gabe bukatu duela, baina PSOE eta ERC akordioa bukatzen dabiltzala. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Albiste nagusiak Nafarroatik astero ia 600.000 bidaiari sartu edo ateratzen direla dio, tren, ibilgailu edo hegazkinez. Horretaz gain, aurten Nafar bakoitzak 23 kilo ontzi eta 51 kilo paper eta kartoi eraman dituela edukiontzietara ere jasotzen du azal honek. Argazkian aldiz, Nafarroa kotxe elektrikora entxufatzen dela dio. Bestalde, liburu batean, Oliteko Santa Mariaren portada gotikoa dekonstruitu dutela ere irakur dezakegu gaurko Diario de Navarraren azalean, eta baita osasunaren dokumentalak arrakasta lortu duela ere. Bukatzeko, beralako akordioa bultzatzen dabiltzala dio komunikabide honek, urtarrilaren hasieran Sánchez inbestitzeko asmoz. Gara egunkariarekin goaz. Argazkian ziklokrosa aritzen da, txapelak Gorka Izagirre eta Paula Suarezentzat izan direla azpimarratuz. Horretaz gain, abokatutzak Sánchezen inbestidurarako garrantzitsua den aste honetan pausua markatu duela ere dio Garak portadan. Gainera, Bake Bideako lehendakariari Anaiz Funosasi egindako elkarrizketaren zati bat ere jasotzen da azalean. Macronek momentu honi dagokion altuera historikoarekin jardun dezan espero dutela esanez. Bukatzeko, Marten bizitzarik egon ote den aztertzen duen erreportaia iragartzen du Garak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Navarra Sumak uharteko berdintasuna elkarteari diru laguntza kentzea exigitu duela dio, olentzero manipulatzeagatik. Horretaz gain, gobernuak Nafarroako autobideko tarifak eta bidesariak eguneratu dituela ere jasotzen du webguneak. Bukatzeko, gobernuak nekazaritzako eta ingurumeneko laguntzak 8 milioi eurorekin luzatu dituela ere aipatzen du komunikabide honek. Aipatutako albisteetaz gain, aste hontan gainera Txibite hedabide desberdinetako arduradunekin ere elkartu da. Nafarroako lehendakari den Maria Txibitek herritarrei informazioa emateko hedabideen eta gobernuaren artean partekaturiko erantzukizuna nabarmendu du, foru gobernuaren ekintzen berri ematen duten kazetariekin egindako urte amaierako brindisean. Maria Txibitek honela baieztatu du. Zuen erantzukizuna ez ezik, gurea ere bada gobernu gisa egiazko informazioa ematea. Horretarako, beti bezala, zuen eskura izango gaituzue esekutiboak abian jarritako elkarrizketa bide honetan, bai talde parlamentarioekin, erakunde eta elkarteekin naiz zuekin hitz egiteko. Halaber, lehendakariak nabarmendu nahi izan du hedabideen paper garrantzitsua, sistema demokratikoaren funtsezko zutabe bat bezala. Horrez gain, informazio arloko profesionalei eskerrak eman dizkie aurtengo urtean zehar egindako lanarengatik, eta 2020 urte oparoa izan dadila opatu die. Horretaz gain, gobernuak nekazaritza eta ingurumenera bideratutako laguntzak handitu ditu. Nafarroako gobernuak bilkuran onartu du landa garapenerako programaren barneko nekazaritzako eta ingurumeneko laguntzen luzapena datorren urteari begira, 2019an amaitu egin baitira. Lerro horien luzapena laguntza horien titularrentzat izango da,
2015 geroztik lortu dituztenentzat eta nekazaritza eta ingurumenarekiko konpromisoa dutenentzat. Dagoeneko 7.304 titular eta 316.500 hektarea dira guztira Nafarroa osoan, nekazaritza eta ingurumen arloko konpromisoaren batekin lotuak. 2019an amaitu ondoren, laguntza horien luzapenari esker, beste 2 urteko jarraipena izango dute nekazaritzaren eta ingurumenaren arloan hartutako konpromisoek. Bilkuraren ondorengo prentsaurrekoan, Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilari Itziar Gomezek esan zuen 2020ko kanpainako laguntzen luzapenak laguntza lerro horien jarraipena bermatzen duela, eta horien garrantzi estrategikoa azpimarratu zuen, departamentuak gero eta iraunkorragoa den produkzio ereduaren aldeko apustua egiten duela adieraztearekin batera. Laguntzak nekazari eta abeltzainentzat dira, eta horien helburua da aldaketa klimatikoaren aurka borrokatzen laguntzen duten nekazaritza eta ingurumeneko praktikak egitea. Hots, ingurumena, baliabide naturalak, lurzorua eta aniztasun genetikoa kontserbatzearekin bateragarriak direnak. 2020 kanpainarako nekazaritza eta ingurumeneko laguntzak Nafarroako gobernuaren 2021ko aurrekontuen kargura eman eta ordainduko dira. Neurri horien gastuaren 60% FEADER funtsaren kargua finantzatuko da. Bukatzeko, gizarteratze enpresei buruz ere mintzatu dira gobernutik. Nafarroako gobernuak gizarteratze enpresa berriak sortzea ahalbidetuko duen foru dekretua onartu du. Era berean, dekretuak aukera emanen du jadanik existitzen diren gisa horretako enpresetan gaur egungo langile kopurua handitzeko. Nafarroako kontseiluak aldaketa proiektuari oniritzia emanik egindu akordioa foru gobernuak. Eskubide sozialetako departamentuak sustatu zuen neurria, gobernuko programa akordioan jasotakoa. Helburua da bazterketa egoeran edo arriskuan daudenentzako enplegurako baliabide espezifiko hori Nafarroako enplegu zerbitzua Nafar Lansarek diruz laguntzen duena handitzea. Ondoko prentsaurrekoan, Eskubide sozialetako kontseilariak, Carmen Maeztuk, aldaketa horien garrantzia azpimarratu du. Gizarteratze enpresak baliabide garrantzitsua dira lan eta gizarte barneratzean, baina haien inpaktua mugatua dago. Gaur egun duten ahalmena 170 lanpostukoa baita batez beste. Ondoren, hartatutako pertsonen 152 lortzen dute enpresa arrunt batean sartzea. Krisiaren ondorioz, gaur egun Nafarroan dauden langabeen soslaia ikusita eta gizarteratze beharrak zeintzuk diren jakinda, foru gobernuak gizarteratze enpresekin batera hori sustatzeko bitartekoak jarri ditu. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur ere aipagarriena lainoa izango da. Iraunkorra izango da berriro ere, batez ere Ebro ibarrean eta inguruko bailaretan, eta bertan hotz galanta egingo du egun osoz. Gainerako tokietan zerua hodei gutxirekin egongo da eguerdi inguruan. Hegoaldeko haize ahula ibiliko da eta temperatura maximoak nahiko atseginak izango dira kostaldean eta baxuagoak gainerako tokietan. Egunsentian eta gauean hotz egingo du, izotza botako du barnealdean. Bihar urtezahar eguna hodeiekin amaituko dugu. Hala ere, eguna hodei gutxirekin eta lainoguneekin hasiko dugu. Egunak aurrera egin ahala, behe-hodeiak ugaritzen joango dira kostaldetik hasita. Arratsaldean eta gauean zerua oso hodeitsu egongo da. Gainera, ez da baztertzen gauean kostaldetik gertu zirimiri apur bat egitea. Aldiz, hegoaldean, lainoa eguerdi inguruan desagertu egingo da. Beraz, arratsaldea aurreko egunetakoa baino argiagoa eta goxoagoa izango da. Mendebal osagaiko haizea ibiliko da eta temperatura maximoak pixka bat jaitsiko dira ipar partean, baina hegoaldean igoko dira. Ikus ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1691ko abenduaren 30ean Robert Boyle filosofo eta zientzialari irlandarra hil zen. Egun berean, 1918 urtean, Alemaniako alderdi komunista sortu zen. Beranduago, 1956 urteko abenduaren 30ean, Patti Smith abeslari estatu batuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 2006ean, Saddam Hussein Irakeko presidente ohia exekutatu zuten.
Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Barainaingoekin hasiko gara. Doneztebe egunean, Ander Olkoz gimnasta eta Carolina Sarsua futbolaria saritu zituzten, kirolari nabarmenenak izateagatik. Horretaz gain, 2008ko urtarrila eta otsaila bitarteko jardueren agenda kaleratu dute udaletik, eta jada kontsultatu daiteke. Ikastaroetan izena emateko epeak ere ageri dira, eta urtarrilean zabalduko dira. Bestalde, Gabonetako programazioaren barne, zenbait jarduera antolatu dira aste honetarako. Gaur, adibidez, Dindaiarekin euskaraz jolasean ekimena izango da arratsaldeko 5etan udaletxeko karpan. Bihar, 11etan, elkartasun merkatuak ateak zabalduko ditu, eta 12etan San Silvestre lasterketaren 7. edizioa hasiko da. 4 kilometroko ibilbidea dago prestatuta, baina ibilbide erdia ere egiteko aukera izanen da. 2. kilometroa udaletxe plazan bertan amaitzen baita. Izen ematea bihar bertan egin daiteke eta doakoa izango da. Urtarrilaren 2an, ostegunean, haurrentzako antzerkia egongo da 6etan erdaraz eta 7etan bertsolarien arteko Larraun Barainain desafioa. Ostiralean, 6etan beste antzerki bat izanen da haurrentzat. Eta 7etan, Canciones de Siempre elkartearen eskutik kontzertua. Larunbatean, 12etan Gabon kantak izanen dira, eta arratsaldeko 6etan haur antzerkia. Bukatzeko, urtarrilaren 5ean igandean, urtero bezala, Barainainera iritsiko dira Meltxor, Gaspar eta Baltasar, haien segizioak lagundurik. 6:30etan abiatuko dira San Pablo elizatik herrian barrena ibiltzeko, eta 8 eta 4 harrera egingo zaie auditorioan. Beriaingoekin jarraituko dugu. Bihar urtea agurtzeko haurrentzako San Silvestre lasterketa antolatu dute. Goizeko 11:30 hasiko da Izagako Mendilerroa plazatik. 2008 eta 2013 urteen artean jaiotako haurrentzat dago pentsatua, eta izen emateak bihar bertan egingo dira. Horretaz gain, urtarrilaren 2an, ostegunean, Eguberrietako koroa tailerra, erregeen postaria, puzgarrien parkea eta gunea egongo dira Gaztelekuan goizeko 11etatik 1:00 3 eta 13 urte bitartekoentzat. Arratsaldean gainera 5etatik 8 erregeen postaria egongo da polikiroldegian haurren eskutitzak jaso ahal izateko eta goxokiak banatzeko. Ostiralean Gabonetako xake tailerra eta xake azkarreko haur txapelketa ospatuko dira, baita Saskibaloiko Eguberrietako txapelketa ere. Xake tailerra Gaztelekuan izanen da goizeko 11etan hasita, 3 eta 13 urte bitarteko haurrentzat. Xake azkarreko txapelketa aldiz kulturetxean ospatuko da 10etan. Saskibaloiari dagokionez, txapelketa polikiroldegian jokatuko da 10etatik aurrera. Larunbatean, El Mundo de los Muñecos musikala, antzerkia eta zirkua uztartzen dituen ikuskizuna egonen da kulturetxean arratsaldeko 6etan. Sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Eta bukatzeko urtarrilaren 5ean, igandean errege magoen desfilea ospatuko da arratsaldeko 5:30 udaletxetik abiatuta eta Larre plazara arte. Antsoainera joango gara orain. Zinemara eramaten zaituen merkataritza kanpainaren barne, pelikula desberdinak proiektatuko dira egun hauetan, eta sarrerak Antsoaingo saltokietan banatuko dira. Urtarrilaren 2an emoji filma egonen da ikusgai erdaraz goizeko 12etan antzokian. Egun berean baina arratsaldez 5:30 surfak zoratuta pelikula jarriko dute euskaraz. Egun bat beranduago urtarrilaren 3an, ostiralean, Basalagunak ikusi ahalko da euskaraz 12etan eta Hotel Transilvania 3 arratsaldeko 5:30 euskaraz baita ere. Bukatzeko, iganderako, urtarrilaren 5erako egun osoko programazioa antolatu dute errege magoen etorrera dela eta. 11etan txokolate jana izanen da ikastetxeko hostalekuan, puzgarriekin. 11 eta 4etan ekialdeko mandatarien bisita izanen da, erregeen etorrera iragartzeko. Herri zaharrera iritsiko da eta gero Ezkaba ikastetxeko hostalekura joanen da. Arratsaldean 5:30 erregeek Antsoaingo herri zaharra bisitatuko dute eta 6etan harrera egingo zaie udaletxean musika eskolako haurrek lagundurik. Bukaeran piroteknia ikuskizuna egongo da eta amaitzeko 6:30 errege orgak herriko kaleetan barna ibiliko dira. Arangurengo albisteekin jarraituko dugu.
Ostegunean, urtarrilaren 2an, Los Tres Cerditos antzezlana egongo da arratsaldeko 6etan Aranguren Ibarreko Kultur Etxeko auditorioan. 3 urtetik gorako haurrei zuzenduta dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Hurrengo egunean, urtarrilaren 3an aurpegi margoketa eta globoflexia egingo dira haurrentzat Ibaialdeko aretoan 11etatik aurrera. Aldapa elkarteak antolatutako jarduera honetan parte hartzeko egun bat lehenagora arte izena eman daiteke doainik. Egun berean, arratsaldeko 6etan erregeen pajeak Mutilloara iritsiko dira eta harrera egingo zaie musika bandarekin batera. Bukatzeko, igandean, errege magoen desfilea ospatuko da 5etan Eguzki plazatik abiatuta eta 6etan harrera egingo zaie Mutilloa plazan. Iruñearekin bukatuko dugu. Herritarren segurtasuneko eraikinean estalki fotovoltaikoa jarri da eta potentzian 125 gehituko die udal instalazioei. Stardust proiektuari lotuta udalaren 30 instalazio fotovoltaikoetako handiena da. Iruñeko udalak 2001an jarri zuen energia merkaturatzera bideratutako lehen instalazio fotovoltaikoa. Ondoren, modalitate honetako beste 23 jartzen joan da, eta autokontsumorako 6, azken horiek iaztik aurrera muntatutakoak. Horretaz gain, udalak 38.400 euro eman dizkie diru laguntzetan 30 gazteri, jarduera ekonomiko berriak sortu eta abiatzagatik dakartzan gastuak ordaintzeko. Gainera, 610 eta 2.000 euro arteko diru laguntza eskuratu duten ekintzaileen 171 emakumeak dira. Orain, aste hontako agenda errepasatzen bukatuko dugu. Magia eguberriaren iratxoa ikuskizuna egongo da gaur 6:30 Zabalguneko Zibiboxean. Gaur ere eta ordu berean 6:30 Udaletxeko plazan Oberena abesbatzaren kontzertua egongo da. Bihar, Mendillorriko Zibiboxean Odei Magoa egongo da goizeko 12:00. Urtarrilaren 2an, Magoa egun batez jarduera egongo da Iturramako Zibiboxean, 3 euroko sarrerarekin. 8 urtetik aurrerako haurrentzat izango da arratsaldeko 6:30 hasita. Urtarrilaren 3an, Magia Albaker Salon egongo da Kondestableko Zibiboxean, 5etatik 8:00. 20 minutuko emanaldiak izango dira ordu erdian behin, eta 5 eta 12 urte bitarteko haurrentzat dago pentsatua. Txantreako liburutegi publikoan gainera, haurrentzako zinema egongo da urtarrilaren 2 eta 3an, goizeko 11:00 sarrera librearekin. Urtarrilaren 4an, Magiaren iraultza ikuskizuna egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 eta sarrerak 3 euroren truke eskura daitezke. Horretaz gain, larunbatera arte, Santas Paskuas jaialdia dela eta jarduera eta kontzertu desberdinak daude egun hauetan Iruñeako txoko desberdinetan. Urtarrilaren 5ean bestalde, errege magoen etorrera ospatuko da. 4etan izango da irteera, eta 5etan egingo zaie ongi etorria eta harrera udaletxean. Beranduago, 7etan, kabalgata abiatuko da Santa Catalina ikastetxetik. Horretaz gain, urtarrilaren 5era arte, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan. Eta egun berera arte, urtarrilaren 5era arte ere, trenen inguruko erakusketa baluarten 2 euro terdiko sarrerekin. Urtarrilaren 6 arte, bestelako argiak jaialdia ospatzen ari da Iruñean. Eta urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan kokatuta. Horretaz gain, urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa dago baluarten 8 euroko sarrerekin. Eta otsailera arte, 3 hari hori erakusketa Ziudadelako labean. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Maider Zabalegiren azken diskoko bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.